Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Zer moduzko hasiera izan du asteak. Asteburuan behintzat urteurren ugari uspatzeko aukera izan dugu. Tartean, Zegama Aizkorrirena. Lokatza kendu diezu mendiko botei. Bere 25. urteurrena ospatu du Zegama Aizkorri mendi maratoiak, baldintza berezietan jokatu da aurtengoa gainera. Euriak ibilbidearen bazter guztiak etenik gabe lokaztu dituelako azken egunetan. 25 urte eta 23. edizioa, 2020koa eta 2021 batekoa pandemiak bertan bera utziarezi zituelako. Horietatik 11 irabaziak ditu Kilian Jornetek eta askok favorito nagusitzat zuten, baina ez da horrela izan. 3 ordu 45 minutu eta 10 segundoko denbora markatuz garaipena eraman du Eluisin Elazouik. Eta emakumezkoen artean Tobe Alexanderson izan da garaie. Aizkorri mendia da, errutze josia, aizkorri mendia da, errutze josia, sotik idantzan dabil, hanen elamia, ai oiei, hanen elamia, aizkorri mendia da, errutze josia, eskuzi zertatuak zituen gureiak, eskuzi zertatuak zituen gureiak, ideak berriz dira, leunata pertsentak, ai oiei, leunata pertsentak, eskuzi zertatuak zituen gureiak. 25 urte Zegama Aizkorrik eta 5 urte itzulia women txirrindularitza lasterketak. 2 urtez podiumeko lehen mailatik bigarrenera erori ondoren Misha Bredewolek irabazi du aurtengo itzulia. Nederlandarrak garaipen eta obari bakoitza egunez egun borrokatu du garaipena lortu arte. Erresistentzia erakustaldia eskaini zuen atzo Igeldora bidean sufritzen. Usoa Ustolaza berriz ere onenen artean egon zen eta 4. izan zen atzoko etapan eta 8. amaitu du sailkapen nagusian. 3 egun hauetan itzulia jokatu duten zenbait txirrendularik Euskal Herrian jarraituko dute, bihar egingo den Durango emakumen sarian parte hartzeko. Lanzados por un mes, van perdidos en el pelotón, salvados a contrarreloj, en brazos del sofá, van nadando en contrapedal, hundidos en la general, pero a flote. Bostarekin badugu zerbait, 25 Zegama Aizkorrik, 5 itzulia womanek eta 125 balearen egunak. 1900 eta bateko maiatzaren 14 gogora ekarri dute oriotarrek, Euskal Kostaldean azken balea harrapatu zuten eguna. Herritarrek garaiko jantziak soinean, plazak eta kaleak hartu dituzte. Baserritarrak, eskabetxerak, denetarik egon da. Baita 12 metro luze eta 15.000 kilo pixatzen dituen gezurretazko balea ere. Kontzertu bereziak, hitzaldiak, herri afaria, artisau azoka, aurrentzako ikuskizuna eta beste hainbat kulturekimen bilduko ditu balearen eguneko programak. Atzo eman zioten amaiera egitaragoari Benito Lertxundi omenduz izeneko kontzertuarekin. Orioko musikariak 2024an utzi zituen holtzak eta aitortza egin nahi izan diote bere ibilbide artistiko oparoari. Omenaldi modura Et Incarnatus orkesta sinfonikoa eta Euskal Herriko 4 aur abesbatza igo dira taula gainera Lertxundiren abesti ezagunenak interpretatzeko. Neskatxa maite, ahoz kolorez, zaitut garlastantzen, itxaso garden, lurgozoko landaren, Kresalaren usain, zeru kolore, nire bihotzaren, talpaden notzez, zure grazia dut kantatzen, nire bihotzaren, talpaden notzez,
jarrut kantatzen. 25. eta 125. urte hurrenak aipatu ditugu, eta nik duela 70 urteko gertakari bat aipatu nahi dizuet. 1956ko maiatzaren 18an, Ernst Reis eta Fritz Luisiger suitzar alpinistek Lotxe mendiko lehenengo igoera egin zuten. 1950ko hamarkadaren hasieran esplorazio grina bizi zegoen. 1953an Everest mendia Hilari eta Tenzinek konkistatu bazuten ere, ondoko Lotxe erraldoia ukitu gabe geratu zen. Beren misio zientifiko eta alpinistarekin jarraitzeko asmoz, Suitzako ikerketa alpetarretako fundazioak, Ernst Reis eta Fritz Luisingerrekin, 1956ko Lotxeko lehen espedizio mitikoa izango zena abiarazi zuten. Karmentu handiko mendizale eta Sherpa trebeak Himalaia oso ondo ezagutzen zutenak. Horrela, 1956ko maiatzaren 18an, Ernst Reis eta Fritz Luisinger eskalatzaileak azken erasoa hasi zuten Camp 6 zelaitik. Haizelatza eta temperatura hotzetan gailurrera zuzenean zeraman elur korridore malkartsu bat zeharkatu zuten. Azkenean, Lotxeko tontorrera iritsi ziren 8.516 metrotara. Zaititza, mundua dantzan jarriko nuke jainkoa banintza. Euskal Herriko tristura, soineko beltzen joskura, txori negartiz betea eta humore sustua. Elmaidazue freskura, ura eskutik eskura, izarren salda urdina danda bizi naiz gustura. Elmaidazue freskura, ura eskutik eskura, izarren salda Begira, gaurko egun ez baita ere, baina duela 17 urte Edurne Pasaban Kantxenjunga mendiaren gailurrera iritsi zen. 2009ko martxoaren bukaeran Pasaban Nepalerantz atera zen Kantxenjunga igotzeko asmoz. Harekin batera joan ziren Juanito Iartzabal, Ferran Latorre, Alex Txikon, Asier Izagirre, Jorge Egotxiaga, Pasang, Sherpa eta Zangmu Sherpa. Latorre iritsi zen lehenengo maiatzaren 18ko 3:04 gutxi inguruan, eta Oiartzabal, Pasaban, Izagirre eta Pasan 2 ordu geroago igo ziren. Berandu egi arazorik gabe jeisteko. Alpinista Tolosarraren hitzetan bere bizitzako unerik zailenak bizi izan zituen jeitsiera zail batean, eguraldia kontran zuela. Edurne izoztuta iritsi zen etxera, gurpildun aulkian eta ia ahotsi gabe. Kantxenjunga munduko 3. mendirik garaiena da, Indiako lehena eta Nepalgo 2. Izenak elurraren 5 altxor esan nahi du, 8.000 metrotik gorako 5 ontor baititu mendiak. Esaten didate guztion arte, gainetik aurrera elurretaraino. Esaten didate bidaiatzen jarrai dezagun Himalaiatik Senegalera. 1978ko maiatzaren 18an gaurko egunez, Senegalgo 78ko maiatza hasi zen. Ikasleek gobernuaren aurkako protestak deitu zituztenean beken murrizketen arira. Poliziak mobilizazioak zapaldu zituen langile mugimendua ikasleekin batzea eraginez, eta horrela greba orokor bati ekin zioten. Negoziaketen ondorioz gobernuak atzera egin eta beka kopurua handitu behar izan zuen. Ez hori bakarrik, ekainaren 13an gobernuak soldatak igotzea erabaki zuen eta baita kampus baten eraikuntza ere, baina batez ere unibertsitate sistemaren erreforma onartu zuen. Jaue, etxiko, dano zizero, momu, monila, gagam julingam, momu, monila, gagam wongam.
Tira, baina bidaiatzeari utzi eta Euskal Herrira hueltatu beharko gara, saio bat egin behar dugu, aizu, Atzo LGTBIQA+ fobiaren kontrako nazioarteko eguna izan zela kontuan hartuta, gurean izango da Beñat Uribe Etxebarria Egameko kidea, kolektiboaren borroken eta zailtasunen inguruan aritzeko. Landerkornago ere badator gazteak eta arategiak izango da gaurko gaia. Zergatik jartzen da urduri jendea arategira joaterakoan? Nola eskatu aragia? Eta noski puripurian tartea ere izango dugu, telesail eta pelikula gomendatzeko. Eta nola ez maite dutak, hasteko moduan gaude. Bai, aizu, ados nago. Maiatzak 18 ditu eta astelena da. Gainera gaur museoen eguna da. Ongi etorri guztioi, bigarren kafera. Zuekin, Eneko Iturbe Otamendi. Egunon. Eta zuekin, June Romatet Ibargoren. Astelenon. Eta ni Goiuri Zeizarandian hau zue. Hemeroteka errepasatzen ari ginenean jarri ditudan abestiak geldo xamarrak zirela eta June Romatet kexatu egin zait eta beraz maite duten tarte honetarako Olaia Intziarteren eta Olatz Salvadoren B klasekoa jarri dut hau beto? Bai. Ados. Bigarren kafeak 1184 du, maiatzak esan bezala 18 goizak 10 eta 19 eta gu hementxe gaude prest maite dutak zuekin elkar banatzeko eta Eneko hasiko da. Eta gainera uste dut gaur maite duta duela. Ada hirukoa bota dute, baina nola, azkenekoz maite dute zaekarri zuen, pentsatzen nuen orekatzeko agian maite duta. Bai, gaur maite duta. Epa! Bota, Eneko, zer maite duzu? Bira, maite ditut, batzo igande arratsaldea, kontzertua izan zen, Zizurkien, Anarirena, eta egia esan, bira, niri asko gustatu zitzaidan kontzertua da, Anari ere, gustat zait, eta maite ditut, kasu honetan, Zizurkil, herri txiki da, herri txikietan egiten diran, horrelako nolabete, ekitaldi edo emanaldi xumeak, ezta? Atzo adibidez, Anarirenen kontzertua izan zen akustikoa, bera bakarrikan, gitarrarekin eta kitxo. Bera gure aurrean, eta egia esan, horrelako, ez dakit, emanaldi intimoak, ezta? Da pixkat. Bai, intimo eta goxoak, badira
ere gozatzeko modukoak ez da, eta atzo horietako bat gozatzeko aukera izan nuen, beraz, hori nire maituta. Ze ona. Egunon, noa? Zer maite duzuzok? Ui, barkatu. Ja, oain, lasai. Nire ezak maite dutan, nik uste gehiago maite dut ez esan gehiazu egero. Ez, barragarria, netzat momentu nez, Erori egin zara, bizikletatik. Gaur ez. Larun baten junintzan Donostian, nire gurasokin eta nire amonakin, nire amonei lagundu argenion zerbait eta. Eta holako batein banandu ginen nire amata nire amona alde batetik eta nire aitatanik kafeat hartzea jun ginen. Eta kafeate hartzen nahi ginean, eta gure ondoko maila libre zion, baina oso gertu zion. Eta lau amona etorri zian, eta amona bakizue asko hitzaite dutela amonak, normalen. Baina ez nik hitzaite amona baino gehiago, nereitak. Orduan, nereitak olako baten, amona bat hasi zen arri libre zion, gure ondoko maila ezakize, eta nereitak, ezakize, Tolosako zan amona bat ezagutze zion. Eta orduan hasi zian hitzaiten nereitakin. Eta ezakize, Tolosako za jojun barko, Tolosa, eta nire nereitakin amona hauek zuen batean. Eta nahi bilatze ziaten, baina ez ziaten hitzaiten, eta ni hola neon. Eta holako baten amona bat gatzai bilatzen pilo bat, ani, zakit, eta esatio nire itai, zer da, zure emaztea edo zure bikotea? Zure alaba. Zure emaztea edo zure alaba. Nire, ez. Emaztea edo bikotea? Bale, ez dago nagukera alaba izateko. Ez etzion. Gatzen nahi zona bilatzen, eta esateet, broma izangoan. Eta gatzen nahi zona bilatzen, plan, noiz ingozun parra amonak, eta esateko, bale, ez du parrain, eta esateko, ez berala naiz, barkatu berala naiz. Eta bea, bueno, eta kize, eta gero nire eta izaten, jose gaztea ze guapoa zan nire eta nire, amona eser izan nire ondon. Ara, venga, amona ja, nik uste konpontzen saiatzen izan, baina amona esaten, eta ze ondo batezean zura itakin, ez? Zenbat plan, eta hola, ni bai, hemen gauden ere amonakin, eta kize, zen bidia, eta ze lauak batea, eta ni bai, oso ondo maten naiz nire gurasokin, eta ni, eskonduta daude! Nire gurasokin, ez dakize, bale, denbora bat pasatzen, baina, klaro, amona nire ondon zeon super gertuta zen ere eta jutege, igual jazta, no? Bale, eta galbagindoa zen, eta barrantzu den, nire eta, agurri izan martzien, bai, izan imartzien. Gertu zaita, agurren, ez dakize, etortzaita amona eta zatit. Kriston pari jo nahi tezue. Barkatu? Eta esan nion. Ez. Alaba naizela. Eta zaite zaten, aizu, badao, naiz goatzen izan, baina badao, aktore bat oain famatua daola, 20 piko urteko gazte batekin atzatzen, eta zaten, aktore bai, baina nire aitakin, aktore bai, eta zaten, aizu. Baina, hor satorzuloan, gero zeta gehiago. Eta zaten, biak gaztek, modernok, Pero juro. Eta hola gatu nintzen zaten, hombre, nahi zaten eraman antzaukatela, baina hainbesteako ja, esan egon jazta. Hau izan zen. Bueno, eta zure aita pozik zeon? Nire aita parrait, egia nire askotan konfundutiotela nire amakin, gazteik nire gurasok, baina esan egon. Gehiagitxo, ez? Hau ja. Eta ez da, lehenengo lia gertatzen daitela, egun baten korrikan joan nire aitakin, nire lagun bat gurutzatu zangukin bizikletan ibiltzen aizian, eta bere laguna bizikletan ibiltzen aizan bestea. Zer dia, bikotea? Eta nik, ozat, ez? Baina. Osa, jazta. Ez, bai. Bueno, noa. Zerbait egin behar dugu honekin. Bai. Zure aitai zakit janskera aldatzeko eta gizon zar bat bezala jazten hasteko, edo... Igual ezin doa beste plan batea egin, jendan zatu oso raroa hoi. Ez, baina oso polita da. Izu, gurasokin planak egita oso polita da. Ez utzi planak egiteari jendeak pentsatzen duelako bikote zaretela. Da, bueno. Egia da, arrazi zenuen, grazia egin dugu. Eta Xabi, zuk zer maite duzu? Begira, nik neukan prestauta maite dut bat, asteburutik. Epa. Baina gaur izan itxi naiz estudiora eta gertatu gauza bat eta guztiz aldatuko et. Biharko gutziko prestauta neukana. Kontua da, liga bukatzen nahi dela. Realak, ez duela jokatzen, Jakopa irazita dauka.
enaiz barruan sartuko, afizio bezala. Eta jende gehiagori preokupatzen dio Realak zer egiten duen azkeneko partia hontan, hola futbola eta ez duena segitzen, Realekoak garen hori baino. Guk gaude itxoiten, denboraldia bukatzea, ondo pasa, pare bat partio ikusi, eta hurrengo denboraldira begira. Eta konturatu naiz, June, iritsi da, eta egin du kritika bat, atzo Realak partioa txarra jolastu zula. Eta nik esan diot, berdin dio, ja kopa irazegu, Europara goaz, ez dugu ezer jolasten, ez geha jetxiko, azkeneko partiak izan dira ondo pasatzeko, alba da jendeak mine ezartzeko. Min hartu dute, ja? Da, baina gutxi. Residual. Eta horren konturatu naiz, jendeak gehiago preokupatzen dela, Reala jarraitzen ez duena, gutxiago jarraitzen duena, zaleok berok baino. Eta no se, arraura egiten zait? Bueno, kritikarako, ez, beti esaten da, benetan maitasunaren kontrakoa ez dela gorrotoa, dela indiferentzia, eta kesontan indiferentzia ez dago, ze Junek kezkatuta dabil. Nik kezkatuta dabil. Oso kezkatuta dabil. Moskeatuta. Nei graziaiten, izan gehala, ostia, ezakize, kopa irabazi deu, pasada kopa, dena galdu dute edo empatatu dute, eta denak isilik dira. Bueno, ya está, sí, total, omenaldia egiten diogu aritzei, denak azten geha, eta, bira, egon nintzen, atezitzen aritzen bideoa sareetan despideakoa, eta zanon, Xabiren maite dut astelenean. Eta, bira. Ez neuka noi ekarrita, zuk aldatu diazu. Bueno, oixe. Ondorioa da, June gaiztoa dela. Barkau? Pixkat bai. Bueno, pues panijoa. Txatean idatzi dute, futboleros, ja bale. Eta bide batez txata irakorriko dut, ze hementxe jarri du Gorkak bere maite duta dela, ze eder joan diren auzoko jaiak, Gora hitzako jai batzordea eta Gora auzolanean egindako lana. Oso ados gaude Gorkak esaten duenarekin, herri askotan eta auzo askotan arazoak dauzkate belaunaldi aldaketarekin, behar dira gazteak jai batzordeetarako, edo helduak, behintzat orain arte jai batzordean egonez direnak, erreleboa behar da, jaiak denontzako izaten dira, eta jaiak antolatzeko ere egoten da hor nahiko lan, bereziki Gorkak aipatzen den bezala, auzoetako jaietan, beraz, aizue animatu, zuen auzo elkartera, zuen auzoko pertsona gakoak identifikatu eta galdetu, laguntza behar duten festak antolatzeko. Eta zuk, June, zer maite duzu? Xabi xaxatzeaz gain? Nik maite ez dut bat, dakart. Bale, bota. Batez ere, datu zelako orain uda eta iritsiko dielako herriko jaiak eta pixkat horrekin lotuta, ze ez dut maite bat ere zenbat aiden erabiltzen azken aldian adimen artifiziala edo zertarako. Netorren irratia entzuten eta supermerkatu kate baten anuntzioa jarri dute eta iaz egindako abesti batekin dago, telebista ikusten ari zara eta iaz egindako anuntzioak ikusten ere hasi gea, eta azkeneko aldian ere ikusi ditut bai herrietako jaietako kartelen bat edo beste nabari dena adimen artifiziala erabili dena edo auzoren baterako, dela ez daukatelako momentuan nork egin kartel bat edo dela alperkeria izan daiteke ere, azkarrago egiten delako, kamisetaren bat edo beste ere ikusi dut, diseinuak horrekin egiten, eta, iruditzen zait badagoela herrietan jende asko lagundu dezakena horrekin, eta hoiengana jo beharrean laguntza eske, zuzenean adimen artifiziala erabiltzea arriskutsua izatera iritsi daitekeela, ez bat ere maite ikustea kartelak. Batez ere auzo eta herritako jaietakoak eginda, ze supermerkatu kate bat zer egiten duen, askorik ez zait inporta. Baina herri txikietan edo talde txikietan adimen artifiziala erabiltzea jendeak hori egin dezakenean, batez ere politak ateratzen direlako jendeak egiten dituenan kartelak. Aizu, ados nago esan duzunarekin, eta gero gainera
egoten dira horrelako hankasartzeak, adimen artifizialarekin egindako karteletan, badela ez dakin nongo sagardo eguna, eta kartelean agertzen dena, ez da sagardoa da, eta da garagardoa, eta horrelakoak ere gertatzen dira. Eta hasi dela pasatzen, adimen artifiziala badauzkala bere mugak, eta berdintzaiola hemen eta Burgosen egiten dien jaien kartelak antzekoak izatea. Bai. Eta hasi dira pasatzen, zeguri pasazaigu, gertuko auzo bateko, jai bateko kartela ikusi, eta ezagin nongo Espainiako beste kartel bat, eta antza daukate, eta noski adimen artifizialak ere errestasunera joko du, orduan, bueno, iruditzen zait bere xarma eta identidadea batez ere galtzen duela. Bai, egia da, gainera estilo oso zehatza du adimen artifizialak eta erraz identifikatzen da, eta orain kartel bat eskatzen diozunean, diseinu oso antzeko egiten dizu Champions Burger hamburguesa jaialdirako edo Soriako odole maien urrengo zitarako, eta pixkat geratzen da kutre xamar. Mentira ez dakitzen baden bora daramadan hemen. Eta nire maite duta falta da. Larun batean ezkontza batean egon nintzen, Gasteizen, antxe lagun artean, eta bueno, ederra izan zen ezkontza, gustora aritu ginen, parrandan, kale jira ere egin genuen, erraldoiekin, eta txistulariekin, eta bueno, herriko festak balira bezala antxe egon ginen parrandan. Baina nire maite duta da, ezkontzan gertatu zen gauza bat. Ezkontzen zen mutilaren kuadrillako beste mutil bat, da, zera, ez dut kontatuko, lehen hemen kontatu dizu edana, aurpegi. Zen aurpegietan ikusi dut. Ez aurpegietan ikusi dut, ez. Beste gauza bat, bueno. Pentsatu ez zula hori kontatuko baina. Beste gauza. Lehenengo esaldia. Ez, beste gauza. Aragia, ezkontzen zenak, lasai. Hori entzule gure etzat gordeko dugu. Hau da, kontatu daitekeen eta kontatzen merezi duen historio bat. Mikel, ezkontietako batek, Mikelek arte ederrak ikasi zituen. Eta arte ederretan, bere gelan egon zen mutil bat, atzo ezkontzan zegoen, orain gainera, kuadriakoak dira. Eta mutil horrek, asmatu zuen jolas bat, edo, bueno, opari bat egin nahi zien ezkontidei zela, ezkontzan zehar joan zen kuaderno batekin eta rotulagailuekin jendeari eskatzen marraztu, pelikano bat DJ lanak egiten. Baina gainera marraztu, zuk erabiltzen ez duzun eskuarekin. Hau da, zuk normalean eskuinarekin idazten balin baduzu, ezkerrarekin. Eta orduan, marrazki oso arraroak sortzen ziren, ze batetik, zuk beste eskuarekin marrazten baduzu, ja hor joan egiten zaizu trazoa, eta gero gainera bere eskakizunak oso bitxiak ziren, hori, pelikano bat DJ lanetan. Eta gero idatzi bertzen nuen, zure izena eta adina, eta orduan gero geratzen zen kuaderno bat dena marrazkiz betea, oparitzeko ezkondu zirenei. Eta oso divertigarria iruditu zitzaidan, baina benetan gustatu zitzaidana zen nola joan zen ezkontzan zegoen amonaren gana, hau da, Mikelen amonaren gana bazegoela bazter batean eserita ezkontzetan egon balin bazarete, ikusiko zenuten batzutan gero hori gertatzen dela, ez? Bazkaldo ondoren mundu guztia dagoenean dantzan, barra librean edorrela, amonak eseri egiten direla, ze zutigia ordu gehiagei. Bazegoen antxe bera bakarrik amona eserita ulki batean, eta gerturatu zitzaion mutila hau eta eskatu zion marrazteko. Eta amonak marrazkia egin zuen, txalupa bat zen, ez dakit nola, baina baita ere, animatu zen, eta iruditu zitzaidan oso polita nola hasiera batean jolasa hasi zen, lagun arteko edo kuadrilla arteko kontu bezala, baina mutil honek pentsatu zuen ez. Nik amonaren gana ere joan behar dut, eta amonari ere eskatuko diot jolasean parte hartzeko. Eta ederra iruditu zitzaidan, eta zuekin partekatu nahi nuen. Sentitzen doana, sekretuek ez diez izaten, belarrirez, sekretuek ez diezaz. Bueno, bikote, zuek beste lan batzuetara itzuli bertzarete, eta guk aurrera egin behar dugu, baina galdera bat egin behar dizuet. Zuei ere lotxea ematen dizue arategian erosketak egiteak? Ni oso gutxitan joan ez, eta joan izena amarekin izan da, así que... Zaitokatu. Alde hortatik. Vale, adiegon... Ni itziten nik uste. Ez? Ez dakit, jendeari bai, ematen dio lotxa. Bai? Bai. Entzuna di urrengo sekzioa, ze horren inguruan hariko gara.
baina gertu gorde doaz. Baina gertu gorde doaz. Sekretuek ez diez esaten, belarrirez. Sekretuek ez diez hasten, nahi zen arren. Sekretuek ez diez esaten, belarrirez. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Ez da honen bale, entretenitzen gera girote balde. Frenorik gabe, daula panera, norabiderik gabeko dela. Batzutan negar bestetan algara, dudan egunaren arabera. Goizera, goizero, batzuetan erota bestetan bero. Ontxotan bezala, txarra den lekuan ona ere bada. Ta honean bale, ez da honen bale. Beldurra diot arategiari horixe izango da Lander Kornagok gaur ekarri duen gaiaren izenburua eta adi-adi egongo gara ze hemen ari da gertatzen fenomeno bat eta egia da Lander jendeari beldurra ematen dio arategiak egunon. Egunon, bai, jendeai ez da gizatikan beldurra dio arategiari. Junda, interakzio sozial hori eukitzeak, jendea pixkat atzeaka gotatzei jo, eta gaur hortaz hitzeingo dugu ez, da arazotxoa, gehien bat gaztei ematen diguna ez, nik ezautzen jendea, baina helduak lan itzeguela, behien soldata datuenak, eta beti jutea supermerkatua, hartu behien aragizko bandeja, etxea junda, jazta, eta aragitea iztuela inoiz zapaltzen, ez? Hori da, heldu funtzionalak dira, ondo egiten dute lan guztiz funtzionalak ez, kasu honetan ez, baina beraien bizitzako beste arloetan bai, ez? Beste arloetan bai. Baina hortan, pixka gaizki goaz. Orduan, gazen hitz hoi, ez? Erakutsiko du aragitik irajutea ez dala zaila, azken elkarrizketa bat dala beste pertsona batekin, eguneroko egite duen gauza bat, baina, jendea bai, nervioso gartzeala eta ez dakila, zein, ze hartu, ze erosi, eta pixka hortaz hitzengo dugu, ez? Gazen lehenengo gauzara, ez? Sartu zea aragitegian, eta aurrean dakazu beirazko vitrina bat, kolore gorrizko pieza ezberdinekin, eta hemen lehenengo arazoa, zir da zer. Ikustezu, hostia, zer oste, ze nahi dut, ze ez detain, argatu, lehenengo gauza, zure burun galetu bazura, ze nahi dut, ez? Txala, beia, biga, xolomoa, txuleta, filetea, morrilla, hiru galdera bakarrikan egin baituzu zure buruari, nork jan behar du, nola prestatu nahi dudan, eta zenba gastatu nahi dudan. Garrantzitsua. Bai. Hori jakinda, arategia bera lagunduko dizu, eta pixka gauzat simplifikatzeko, ez? Zehoze erretarako, kuadriakin gehatu zea, sozidaden, kiston afarien behazu, parrilla, txuleta o entrekonta. Klasikoa, ez? Piezari famatuna hemen Euskal Herrin dudarik gabe. Ikusten baldin bazu hemen txuleta bat, mamorezko tankerako koipea dakala, koipe zerrenda bezala, hoi sinonimo hona da. Hoi ikusten baldin bazu, hoi txuleta hona izangoa, normalen txuletena izangoa, ez? Hauek gatz pixka batekin, parez sutan bota, eta kitxo, jazta, ez da zer gehiago behar. Baina ben agian pixka diru pixka jongo zeizu. Kuadriak gatzen baldin batzea, omenaldia emateko ez da txar. Beharrezkoa da noiz benga. Hoi da. Lanetik antzatoz, etxea jun behazu, zehoze eusi bazu, azkarriteko, zartagira botatzeko eta listo, filetea edo xolomo xerra batzuk, ez? Azkar egiten dira, gaztentza, perfecto. Arakinari esaten baldin baduzu, zartagin iteko zehoze behar baldin baet, jazta, behak emango izu, zati hobenak, eresiteko,
lasai, ez dezu jakin behar, filetean aizula, xolomoa azula, ez da izan animalina, lasai. Zuhun esan etxean joa, zarta eginin zozea faltzeko, listo, azkarra, jazta. Haure bada gomendioetako bat, eta gaurko ikaskuntzetako bat, arakina ez dela etxaia. Ez. Laguntzeko dagoela. Dagoela hor. Laguna. Eta galdetuzkero beti lagunduko dizu. Bai. Ez dizu labanagotako... Ez jakiteagatik. Gaia, nik adibidez sortzea dut, alde horretatik antze, justo harakina nire kuadriako baten ama da. Bai? Orduan, nik ere beti erraztasuna. Bentajakin zoa zuia. Bai, ni bentaja hundiak iteko, Bai, ez ukitzeko beldurra. Zu galdetu lasai itzein, eta beak gomendatuko izu ze jan, nola preparatu, zer. Eta azkenekoa, gixatzeko nahi baldin bazu, bai, pixka denbora gehiu behar zula, baina, bueno, ligande baten kreatibo jarrezeala etxeen da ez dakezula ziteko, zoze gixatzeko morzillo edo txadala aurraldea baita. Hemen pieza, pixka, igual, identifikatzeko zaiagoa diela, denok jakigu, denok dakigu filete bat nola da, xolmo bat nola da, baina igual morzillo esaten baldin badiozu batemati, igual esaten zuztia, zer da. Galdetu jozu, eta txarro aurrealdea hartzen baldin bazu baita, perfecto, gatzea, ez? Bigarren arazoa, zenbat eskatu. Beste arazo klasiko bat, ez? Zenbat eragi eskatu. Gure kuadrian beti da desastre bat. Ez da bai, desastrea, beti eskatzen dugu gehiegi, edo gutxi. Edo gutxi, ez zuen inoiz asmatzen. Niri gertatzen zait, bakarrik bizi naiz, eta erosten dut, ez dakit, 4 seme-alabako familia bat edukiko banu bezala, Oso normala da. Gertatzen zait, baina arategian gertatzen zait baita ere barazkiak erosten ditudanean, zait, nire etxean zenbat pertsona bizi direla pentsatzen dudan. Bea, arau simple bat aragin mundun, kalkulatzea pertsona bakoitzeko 200 gramo. Aragi dala hola gomendagarria, regla normalen generalen ez. Igual, zati astunagoa dienak erretzekoak baldin baia, txuleta bat, 200 gramo, igual komplikau. Orduan, normalin izatea, txuleta bat 2 pertsonako. Gutxora bera, pertsona, kiloko txuleta bat, entre zurraken du 0 garbitu, 600 gramo txuleta gatze dizkizu, txuleta bat 2 pertsonantzako, baina normal... Garrantzitsua da baita ere, jakitea, bazkaltzera edo afaltzera datozenak, nolako jatunak diren, batzuk gutxi jaten dute, beste batzuk gehiegi, eta jakin egin berdezu baita ere. Imazu zein sartzezu zure txen, baina normalen, 200 gramo izatea arau generalen, ez? Eta hemen de bai, oso pelma nahi zonekin, baina harakina egin itzein, ez dala ez kostatzen. Ez zenbat pertsona izango zeaten, noiz prepatuko zu, nola prepatu da, behak esango izu, mantzazu 4 zati, 5 zati, 200 gramo, 300 gramo, ez agobiatu gramajan gatikan. Etzea juten araik eria, eta bai, nahi ditut 500 gramo xerra, 3 xerra, 2 pertsona geha, zenbat eman behar. Kilo txuleta, beha moztuko izu, da bango izu, lasai. Eta geho baita galtzak ezazu gaur zer dagoen ondo. Zer etorri zaizu gaur. 5 geha kuadrilan zoze gixatu nahi deu, ze dakazu gaur ona eta merkea. Galdetu da, behak esango izu. Ez dizu, ez truke emango, ez txarra emango, lasai, galdetu eta esan dago. Hau ekarri zai, zen beste zoze probatzea, hartu, etorri behar eta hau emango izu. Lasai, itzein, pertsona bada, zu bezala. Hau ustez kontatu nuela irratian baina behin gertatu zitzaigun nire lagun bat, Iban, etxe aldatu zen, etxea erosi zuen, eta orduan egin nahi zuen hola afaritxo bat, etxea estrenatzeko, eta orduan 4-5 elkartu ginen, eta santzigun lasai, nik prestatuko dut afaria, eta klaro, etxea aldatu zuen, eta orduan arategia ere baita. Eta orduan joan zen arategi berrira, eta beste kale batean zegoelako etxea, eta sartu zenean, harakinak esan zion, konfunditu egin zen, baina harakinak esan zion, zer, betikoa? Eta nire lagun Ibanek pentsatu zuen, aiba, nik guaraintxe erosi dut etxea, eta nintzen hona etortzen, baina hain urduri jarri zen, esan zuela. Bai, eta pentsatu zuen, ikusiko dugu, zer dan betikoa, eta hori, eta horrela zuz pentsatu behar, zer afalduko dugu, harakinak ematen didana, eta eman zion, eta orain ez dut gogoan, beti historia kontatzen duanean, ena izin gogoratzen zertzen, baina hori afaldu genuen,
eta beti barre egiten genuen, esan ez, bida ze ondo atera zaizun jokaldia, baina imaginatu betikoa zela zerbait oso garestia, edo betikoa zirela bi oliasko egatx, hola, eta bost bertxorantzako horla goze geratuko ino, baina oso ondo atera zen jokaldia, eta beti barre egiten dugu, bere ausardia edo ausardia falta, ze araginak esan zuenean betikoa urduri jarri zen, eta horrekin egiten beldurra, baina. Ez berria nahi, eta gozan, berrize konbertsazioa betikoa. Maia azuda prepatuko denen artean. Baina askotan gertatzea, jendea junda, bikat urduri garri, ateatzea boltsa batekin, igual, 50 euro gazta, erusieten, nola etxetan, pixkat nitzei, lasai, eta jazta. Eta hirugarren arrazoa, jende asko gertatu zaiola, ja ez da urduri jarri edo ez, sartzia da ikustu etiketatu ezberdina. Eta etiketatu hortan euskal okela. Da ez duzu, hau kalite. Guazen pixa ditzitea zer dan euskal okelaz, ez? Euskal okela, euskola berkalitate zigiluaren ziurtagi bada, behi aragiarena beti, ni sartuta naiz aragikeni batzun, eta txerria ikusi euskal okela, esatezu, hemen hoi ikusten baldin bazu, aldamenekoa jun bazparare. Hau ez da edo zein aragi da, Euskadin jaiotakoa, azitakoa eta hiltegira eramandako animalien aragia da. Osa da, lokala, guztiz lokala. Bai prezioz pixka bat garestiagoa dela, azkenen hemen ezitako behiak, kalitate puntu hori bat badakatu, baina txuletak eta olako zatiak erosteko kuadriak disfrutatzeko hilabeten behin, ez da opzio txarra ez. Askotan esaten dugu, aragi horiek erosi eta diru pixa gehiago utzi aragiteginean merkeago ateatzen zaizula, ez? Aragi kaskar bat erosi gaizki prestautakoa berriz erosi, berriz prestatu, azkenean diru pixa gehiago jute zaizu. Eta kalitateko honeko pieza txiki batzuk hartzen balin betuzu etxeako, beti hobea resultado hobea emango izu zure etxen eta familiekin, ez? Hemen, pentsatu behar du baita Euskal Herrin beti aragia jakin indeula lan zen, azken kulturan sartuta da gau, eta arrazak eta azkuntza baita asko baloratzen ditu. Eta gaur egun hasia aragiri proiektu ezberdina hola txikiak asko baloratzen dutela aragi hau, eta baita bere mezua da gazteentzat mensaje hori ematea baita lantzen ari diela, ez? Eta bukatzeko, badakit gaur esan dudana oso simplea dirudila, baten entzuten nahi da, esan du, ez du ezer esan gaur oso hola, baina benetan uste dela, arazo txo bat dakauna gehien bat gazteen artean, ez deula aragitegia. Aragitegia esate du, baina arraindegia jutea. Nik hori saber nun, niri arategiak baino arraindegiak ematen dit. Beldur. Errespetu gehiago ematen du arraia, aragia baino. Baina berdina. Berdina, gutezea esatezu, medu bixerra, zer dakazun gaur hona, azkenen aragia gutzako erreixagoa da identifikatzea zer gustatzen zaigu, oiaskoa, behia, txerria, untxia o lo que sea, baina igual arraietan esatezula, guztezu gauza asko, animalia arraro batzuko montata, izotzetan, begiratzen zuri fijamente, hau zer, nola azten nahi zen, hoi baita, jun, galdetu, legatza nahi detela, nola nahi dezu legatza, plantxari nahi dut legatza, arrendegiko hartuko izu, zatituko izu, emango izu, eta jazta, etxea eman, eta gaur nahi detela, zoze, arraizopai nahi detela, emango izkizu zatitxo batzuk nahi detela, arrai oso bat erre, emango izu, dolatxo bat, baita berdin-berdina. Azkenen, gaur esan duen guztia, baita arrendegi baten prestauta berdin-berdina da. Eta bukatzeko aragitegia, arrendia ez da leku tekniko bat, ez dezu ezer jakin behar, jun zaitez lasai, elkarrizketa bat edukiko zula, elkarrizketari beldurra baldin bakazu, Nik uste dut gaztekin gehiago dela agian, baitare dela hori ez, igual jun eta pixkat epaitua sentitzearen, berekin hizketan ari zara, baina ondokoa, agian entzuten ari da, eta ez dakize, eta badagoela, geroz eta,
ikusten da ez, geroz eta gehiago bakarkako joera hori eta ez jende askorekin hitz egiteko joera eta badela pixka bat alde horretatik ere. Ematen duela beldurra nik uste. Bai, beldurra hoi da, baina aldameneko esaten balin baizu amargatu utxa bada, eta jazta, ez da barazen. Zu jun, elkarizketa auki, ez balin bakazu idea ikan, ez dakazu idea ikan, erakutsiko izu, urrengoako jakingo zu, ze eskatu zerez, eukiko zu 5 minutuko lotxa zure bizitzan, eta aurrera segiko zu, eta jazta, ez da ez gertatzen. Zukin barezun gauza bakarra da, sartu, esan ze behazun, zenba gastatu nahizun, kuadriak ingun behar bazula, ze erosi, ez erosi, eta listo, hori esterik ez. Gainera, badago metodo bat oso ona ikasteko. Dala, dakien norbaitekin joan. Hau da, beti zure amak egiten baditu, zure etxean erosketak, agian egun batean esaiozu, ama, gaur zurekin joango naiz, arategira, eta horrela. Eta horrela ikasten duzu, ze horrela ere ikasten da. Baina, bueno, azkenean, aizu lehenengo aldian agian urduri jarriko zara, kosta egingo zaizu, baina ibilian egiten da bidea, eta horrela ikasten da. Baina oso aholku honak eman dizkigu Lander Kornagoak, eta gaineratu behar dugu. Momentuz, arakinak pertsonak direla, hau da, robotek ez dituztela ordezkatu, hori ere iritsiko da. Zoritxarrez iritsiko da. Beraz, aprobetxatu orain, ez urara gaizko pertsonak direla, eta zuen galderak gustora erantzungo dituztela izu. Eskerrik asko, Lander. Zuei. Hori zer den jakin gabe, gure burua aurkitu, bidean zentzua galdu, bukaerarik ez du. Galdetzen badidazu noiz arte iraungo duen negu honek, betiko lekuetan galduko garela badakizu. Itzali dituzte argiak, hasi da berriro euria, etxera bidea, ez dela erraza ilunetan, neguan. Behin esan zenidan eta betiko orde nuen nigan. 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 Galdetzen badidazu noiz arte iraungo duen negu honek, betiko lekuetan galduko garela badakizu. Itzali dituzte argiak, hasi da berriro euria, etxera bidea, ez dela erraza ilunetan, neguan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Udazkenaren ertz batek maitia eman dizkite egun onak gure leiotik. Zaldieroaren tirakatera dit. Aipatu dugu lentsago ere gaur maiatzak 18 museoen nazioarteko eguna dela. 1977an sortu zen egun hau eta ordutik geroz eta museo eta herrialde gehiago batu dira ekimenera. Gizartearen garapenean museoek duten paperarekin jendea sentsibilizatzeko asmoarekin.
aurtengo data zehatza, maiatzaren 18 da, eta horregatik agian asteburu honetan ere ikusi dituzue museo askok egin dituzela ekintza bereziak, ze esan bezala geroz eta indar gehiago dauka egun honek eta bueno, ospakizunerako eta bisitariak erakartzeko aukera ona izaten da. Ospakizun globala da, badakigu irakurri dugu pasaden urtean 37.000 museok baino gehiagok parte hartu zutela festa honetan, baina kontuz, ze gaur ez da museoen eguna leku guztietan. Hori nolatan? Kontua da, leku batzuetan museoen gaua ospatzen dutela. Adibidez, Ipar Euskal Herrian. Eguna beharrean, gaua. Ta horrek ere, aizue, badu bere xarma. Txakurrak bere zerekak eskatzen dizkit. Eta noiz ospatuko dute museoen gaua, ez da gaurre izango, museoen gaua, larun batean 23an, hilaren 23an izango da. Beraz, apuntatu zuen zerrendatan, bi aitzakia dituzue museoetara joateko. Joan gaur, eta joan baita ere, gauez, larun batean. Hogei arte zenbatzen ikasi du iloak, zenbat urte dugun galdetu digu hau. Eta izuegu sortu eguna gara, ze ez dakizu zenbat museo dauden Euskal Herrian. Nik ere ez dakit zenbaki bat esaten, badakit asko direla, baina ez dakit zenbaki bat esaten, ze astentzara, bai, museo handiak baditugu, ez dakit Bilboko Guggenheim edo Gasteizko Artium adibidez, ez? Esan dezakegu, baino gero, herri txiki askotan ere badaude museo zehatzagoak eta gian gai espezifikotara eskenitakoak eta esan bezala, ni oso sortedun sentitzen naiz, hain kilometro gutxitan, hainbeste museo edukitzaz, baduzu zuekola museo gogokoren bat? Ia galdera zaila da, neko june oso zaila da. Museo gogokoat. Bueno, eneko hori badakit, trenarena. Trenaren museoa gustatzen zaiola hori badakigu, baina... Bai, badakigu, gustatzen zaitela, baina... Ez dakit museoa den, baina adibidez Donostiako Aquarium museo kontsidera daiteke? Ez dakit... Ze badaude, piezak... Badauka erakusketa gela bat. Hori geda, baina ez dakit... Nik eruke museo kontsideratuko Aquarium bat. Bale. Ez dakit. Hori etorri zain lehenengo aburura eta ez dakit, orain bigarren bat pentsatuko dute. Baina... Guk, museoa baino guk horretan jantzien zentroa daukagu. Eta egia da, ez daukat ohitura asko juteko bertara, baina badaudenean erakusketa bereziren bat edo beste, saiatzen gea juten eta handik pasatzen, eta egia da oso gauza interesgarriak eukitzen dituztela. Bere momentu batean tokatu zitzaidan ere joatea lanagatik entzuteran hitzalditxo bat koloreen inguruan eta bere garaian nola sortzen ziren eta lortzen zituzten kolore ezberdinak jantzietarako, eta oso gauza interesgarriak ikusi izan ditugu hor, egia esan azkenekoa izan nintzen gauaren arropak eta izan ziren bertan, eta bertan erabilitako jantzitegi guztia ikusteko aukera izan genuen, eta oso polita da, berez. Aizu, jantzitegia aipatu duzunez, ni desiatzen nago noiz ateratzen dudan tartitxo bat, Getariko Balentziaga museora joateko, egonda nago, baina orain erakusketa bat daukate de Givenchyaga famili izena duena, dala Balentziaga eta Givenchy etxen arteko loturak, ez? Eta bi jostun handien Hubert de Givenchy eta Cristobal Balentziaga jostunen arteko harremana lantzen duene erakusketa, eta oso ondo hitz egin didate. Joan beharra daukat, eta joan beharra daukat aguro batean, ze Kulturklik webgunean jartzen du, badakizu noiz bukatuko dela? Azte honetan. 1927ko otsailaren 22an.
noski erratuta daude, eta pentsatzen dut 2027ko otsailaren 22 amaituko dela, baina nik badezpada korrika batean joango naiz hori bai, 1927 bidaiatzeko komeriak edukiko ditut. Bueno, denboraren makina bat egingo dugu hemen. Egingo dugu. Ziur museoren batean ere badagoela. Baina, bueno, esan bezala museo pila bat daude, ezagit, Durangoko arte eta historia museoa, Bolibarren, Simon Bolibarre museoa dago, Oionen Oiongo etnografia museoa, Fournier karta museoa Gasteizen, museoan jolasteko aproposa, Balmasedako historia museoa, Bilbon badago, asko gustatzen zaidan bat dela Bilboko artelan berreginen museoa dagoela San Francisco auzoan, eta behin gainera hemen laboratu jontako kide ugari joan ginen gauza bat grabatzera ara, eta txikia da, baina ederra benetan, eta gustora bisitatu nuen, ze esan bezala, museo erraldoi hoiez aratago, ez? Guggenheimetik aratago badago mundu bat, eta haizu, takit, ze gehiago. Baionako Natura Zientzi Museo ere asko gustatzen zait. Eta hori ere badaukagu, edo Biarritzeko Itsas Museoa, Iratxeko monasterioa ere museo kontsideratu daiteke, Karlismoaren museoa Lizarran, Zugarramurdiko sorginen kobak eta sorginen museoa. Bueno, hori, Euskal Herri luze zabalean aukera ugari dauzkazutela museotara joateko. Hemen proposatzen dute Soinuene, Oiartzunen. Bai. Hori ere hori niretzat hori da ikasturtero joaten ginen museo bat, baina gira interesgarria dela, bai, musika instrumento ezberdinak eta hauen historia eta nondik handatozen eta ezagutzeko museoa da eta polita da, bai. Edo, joan zaitezkete, Santelmo museora, argiaren itzala erakusketa ikustera, ze ostiralean elkarrizketatu genituen, erakusketa osatzen aritu zen lantaldeko, irukide eduki genituen hemen, eta luz eta zabalaritu ginen argiaren itzala erakusketaz, eta eneko aproposa dela, ez, bizitan joateko. Bai, gainera nere ama egongo da. Ara, begira, orduan, bisita bat egitera. Itzakirik ez dugu beharra, joan behar gara, enekoren amaren bila Santelmo museora. No, ez dakite justu ostiralenetan, baina bai. Egongo da, no, mait, zeltxan. Argazkietan? Bai, seguro. Hori entzule, esan bezala gaur museoen nazioarteko eguna dela eta animatu nahi zaitu zegula museetara joatea, eta eneko gozat esan behar dizut Wikipediaren arabera, bai? Donostiko akuariuma museoa da. Beraz, nik akuariuma aukeratuko dut. Hemen zegoen itzala argiturik dago Zulardako mainean naiz berantrarekin idazten genuenean arkatz paperekin. Aizu, baltzenekien oraindik ere hipoteka gastuak erreklamatu daitezkeela? Etxe bizitza bat erosteko hipoteka bat sinatu bazenuen 1985ko urtarrila eta 2019ko ekainaren artean, jarzaitez gurekin harremanetan eta erreklamatu alizateko behar duzun dokumentazioa zein den esango dizugu. Informazaitez konpromisorik gabe. Emma abokatuak, 611-411-868. Naiz irratia, zuk nahi duzunean entzuteko aukera duzu egun osoan zehar. Bai irratia piztuta eta baita online ere. Goizean goiz hasi eta gauera arte, informazioa, musika, kultura eta beste 11 gai jorratzen ditugu zurekin. Egunon Euskal Herria. Goizeko 8 eman berriak, egunon daizula. Egunon guztia. Arratsaldean. Arratsaldeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira. Irratia.naiz.eus webgunean sartu eta goiko banerrean agertzen den zuzenean entzun botoia sakatzen baduzu, une horretan bertan eskaintzen ari garena
bertatik bertara gozatzeko aukera izango duzu. Zer zarte, kamionetan, kamioian ere musikakin eta juten diran, eta bai. Ez dakit, korri pixkat ere egin beharko du, ze gainera Goiuri azken aldian entrenatzen ibili da, eta uste dut. Denbora guztin ez du balio, kamionetan sartu da. Ilusio guztienak animatzen diteu korrika egitea. Ondo izan, Joaten zaren lekura joan da, eraman ezazu Naiz Irratia zurekin. It's you, and I'm not getting over it. Darling, is it cool if I'm stubborn when it comes to this? I guess we're in time. Harry Stylesek abiatu du bere disko berriaren bira, bere bira erraldoi hau oso garesti saldu zituen tiketak eta uste dut ez duela sold out egin leku guztietan, baina uste dut asteburu honetan abiatu dela bira, hala ere, guk naiz eta bere musika entzuten ari garen, ez dugu Harry Stylesen inguruan hitz egingo guk puri-purian tartea egin behar dugu orain. Do you think I'm cool too? Or am I too into you? Tell me what you want and you got it all. I wanna know you, give me all you got. That's it enough. Eta nor hasiko da bere gomendioarekin? Nor ausartzen da? Imanol, zu hasiko zara? Venga, a ver. Baina horretarako... Mikroa piztuta balego, perfecto. Orain. Orain bai. Ba, egunon. Egunon, zer zaude? Ondo, zuek zer muzeate? Ondo, zinera joan zara asteburu honetan? Ez. Nire lagunak joan dira Michael ikustera. Bai? Bai, eta gero ikusi dut gaur egunkari batean, ja ez dakitzen bat, ja galdu egiten naiz milioiak eta milioiak aipatzen dituztenean, baina ez dakitzen bat $1.000.000 egin dituela Michaelek, eta bidean dela, ba, historiako diru gehien lortu duen pelikula horitako bat izatera. Nik pelikula ikusta dauket, eta badakitzuk ikusta daukezula, eta pelikula ikusi ondoren konturatu nintzen, daudela detai batzuk enitzela momentu hortan konturatu, eta adibidez Michael Jacksonen semetako bat agertzen dela pelikulan. Ez dakit, orokorren momentun enitzen konturatu, baina gustatu dizeten ondoren behintzet jakitea. Gaur kontan, gomendatu behar dizuet telesail bat oraindik estrenatu ez dana, uztaien estrenatuko da, eta ez dakit batzuk gogoratuko dezuen The Big Bang Theory, 2007an estrenatu zen telesail bat. Bueno, ba, gomendatu behar dizueten, o bintzet, itzein nahi dizueten serie honek, kontatzen du, telesai hortan, zegoen pertsonaia batzun, baina batez baten, historioa. Kasu honetan da, Stuart, komiki dendako jefea dana, edo novela grafikoen dendako jefea dan tipo hau. Eta telesaien bertan, The Big Bang Theory telesaian ikuste dugu, edo jabetzen gea, pertsonaia honek daukela suerte oso txarra eta denbora guztin bere gana gerturatzen da mundu guztiak, ba, sorte txarra aukitzen duela momentu hortan. Gixajo bat da, ez? Gixajo bat, esango genuke dala. Ba, telesail berri honek ematen dunez, izena du, Stuartek unibertsala salbatzeko, ez du, txoin, eske, itzulpen egin saiatzen nahi nez, Stuartek ez du lortzen unibertsala salbatzea. Orduan, gauza bat asko gustatu zaitena da mundu berdin batetik datozen pertsonaia ezberdinak hartuta, hau da, The Big Bang Theoryin genitun pertsonaia guzti hauek, hoietako bat hartuko bagenu eta beste telesail berri bat ingo bagenu, gehiengo pentsatuko lueke tonua, historio mota, idazkera, pertsonaiek idazteko moduak eta dena oso antzekoa izango dela, baino gustatu zait telesail guztiz ezberdin bat proposatzen digutela hemen. Hau da, The Big Bang Theory, denok ezagutzen dugun bezala, da sitcom klasiko bat, eta telesail hortan ikusten duguna gehien bat, da lagun arteko harremanak, etxean nola moldatzen dien, bere bizilagun penirekin dituzen harreman horiek eta bar. Eta kasu honetan, gustatu zait asko, indutela gauza bat totalmente ezberdina, eta saiatu diala
hori, beste bideo batzuk hartzen pertsonaia hau zientzia eramateko. fikzioa da. Bai, batez zientzia fikzioa da, komediatik jarraitze dugu, The Big Bang Theoryn bezala, baina kasu hontan, badirudi, trailerran ikuste dugunagatik behintzat, portal bat agertzen dela Stuarten komiki denda hontan, eta bapaten agertzen da bere doblea dan pertsona bat, bapaten ikusten ditugu abenturazko espazioko leku ezberdinetan, hori, unibertsoa salbatzen, baina guendik ez dut uste gai gianik jakiteko zehazki hau beretan gertatzen zaion pertsonaiai, edo bere asmakizun badan, edo ez dakigu. Hau guztia guendik ez dakigu ezer, baina behintzat proposamen aldetik iruditu zait oso interesgarria, eta hori, justo hainbatetan aipatu dut, telesail berriak edo spin-off berriak iten dituztenen pertsonaia batzuk ja lehenagotik ezagutzen ditugunen, askotan saiatzen diela gauza berriak iten, da beste kasu batzutan saiatzen dira hori errepikatzen. Eta bueno, hau iruditu zait nahiko ondo dagoela, proposamen hau izan abintzat, eta nik uste baita pertsonaia hauek konkretuki The Big Bang Theory telesailan ez ziren guztiz asko garatzen. Trailerrean ikusi dugu, badago Stuart, esan dugun bezala dela komiki dendako jabea, badago Bert dala geografoa zena, geologoa zena, badago Stuarten eskalagun Stuarten dendan lana egiten hori da, duen emakume bat, eta beste Big Bangeko protagonisten arch-nemesia zen Barry Kripke ere agertzen da, ez da? Pertsonai batzuk berreskuratu dituzte, eta espero ezakegu agian besten kameoren bat egongo dela? Hoxe justan nintzen bidatzen, eta IMDb-en behintzat desglosatuta dago Leonarden pertsonaia. Dala Johnny Galecki aktoreak gorpuzten duen pertsonaia. Ez dakigu agertuko dan asko, ez dakigu partaidetza oso garrantzitsua dukiko da, behintzat trailerren ez da behietako inor agertu, baina egia da desglosatuta dagola, IMDb-en behintzat jartzen du pertsonaia, Leonarden pertsonaia agertuko dela, orduan, behintzat zubilan hau iteko eta testigua pasatzeko momenturen bat igual egongo da, igual incluso lehenengo atalen Leonar ikusiko dugu gure pertsonaia Stuartekin batea, baina goengoz behintzat informazio gehiago ez daukagu, baina daukagun informazio gutxi horrekin iruditu zait nahiko telesai interesgarria izango dela, eta behintzat, ezberdina. Ea dizkidatzen nahi zen horrela ni The Big Bang Theoryrekin, ze asko haserretu nintzen telesaiaren amaierarekin. Zergatik? Bai. Nik egin un negarra. Urte batzuk pasa dira, ez? Spoilerra egin dezaket? Bai. Ez bada, alerta spoiler. Alerta spoiler, 10 urte eta gero. Bai, zagian norbaitek ez du ikusi orain. Kontua da, amaieran gauza eder bat gertatzen dela azkenean Sheldonek eta Amyk lortzen dutela Nobel saria. Hori gustatzen zait, hori ondo dago, eta uste dut amaiera polita dela. Gustatzen zait, azkeneko atala izatea, pixka bat nola denak elkarrekin joaten diren Oslora, novela jasotzera. Ez zaidana bat ere inondik inora gustatzen da nola telesail guztian zehar garatu den pertsonai bat dela Penny, eta Pennyk oso argi dauka ez duela ama izan nahi, eta Penny ezkontzen da Leonardekin, eta Leonardek esaten du, berak bai umeak edukiko lituzkela, baina gertatzen dira elkarrizketa interesgarriak beraien artean, eta azkenan Leonardek esaten du, begira, egia danik banekien ezkondu aurretik zuk etzen nuela ama izan nahi, hitz egin da zegoen hau, hitz egin dugu behin baino gehiagotan, nik maite zaitut horrela zaren bezalakoa, euneko eunean, garatzen da Pennyk bere lana, bere ibilbide profesionala egiten du, joaten da pausoak ematen eta bihurtzen da, nola baiteko bere lanpostuan erantzukizun handiko postu bat lortzen du, dena perfecto, eta dago, bera, izugarri ondo bere bizitzan. Eta azkeneko atalean zer gertatzen da, Penny aurdun geratzen da, eta gainera eduki nahi du, eta gainera konturatzen da, oker zegoela ordura arte pentsatzen zuenean, ez zuela gumerik eduki nahi, eta iruditzen zait, sekulako pena, ze garatu dezu nolabaiteko pertsonaien arku bat, eta izorratu egin dezu, eta gero gainera, ez zait bat ere gustatzen, hor zegoen beste mezu subliminal moduko bat, ez? Benetan Penny dagoela ja
sentitzen dela asebet eta behin aurdun geratzen denean, ez ordura arte naiz eta lortu dituen bere bizitzan beste gauza pila bat, eta sekulako amorroa eman zidan, ze benetan pertsonaia orain gehiago daude, baina Big Bang Theory emititzen ari zirenean, ez zauden hainbeste pertsonaia, zentzu horretakoak ez, argi esaten zutenak, umerik gabe, ni ondo nago nere bizitzan, ez dut umerik behar benetan, ezagit nere bikote harremana denetan horrela osatua egoteko, honi guztiz asebet eta sentitzeko, eta orduan, segurako pena mantzidan, eta oso aserre nago. Hori da oso amerikarra dalako telesaia baita, ez? Horregatik, bai. Beraien irakurketa beti dalako, nahi ez duten guztia garatu, baina bukaeran familia bat egoteko, denak oso pozik egoteko, eta kasuntan umeak eukitzeko. Bai, zelantzari gabe. Eta bagoaz, proposamen horretatik, Project Hail Mary izena duen beste proposamen batera haueneko zurea da. Bai, hori da. Eta zeri buruzkoa dago? Eta nik gaur, ikuste duzu azken astetan nabilela gauza asko gomendatzen, eta oso diferenteak, gaurkoan zientzia fikzioa. Oso ondo. Eta Project Hail Mary hori da, zinemetan dago film hau, baina nola Amazonek egin duen pentsatzen dut ez mendikan gutxira plataformetara iritsiko dela, Prime Videora, zehazki. Eta, ze kontatzen du Project Hail Mary edo gazteleraz Proyecto Salvación? Film hau izen bereko liburu batean oinarrituta dago, eta historia honetan kontatzen da, ilargia ez barkatu, eguzkia hiltzaltzen ari dela. Hiltzaltzen ari da eta hor ikertzen ari dira. Zer da eguzkia hiltzaltzen duena, ez? Eta konturatzen dira, badagoela hor nolabaite astrofago izeneko mikroorganismo bat, eguzkia itzaltzen ari dela, ezta? Eta horren erdian ikerketa bat egiten hasten dira. Eta filma hasten da, hau dena badakigula, Ryland Grace izeneko zientzialari bat batean espazioan esnatzen da. Koma baten ostean, bera bakarrik espazioan zian, eta ez da ezertaz gogoratzen. Eta esaten du, zer da gertatzen ari dizaidana, eta hasten da gogoratzen, pixkanaka gauzak, gogoratzen du zein den bere izena, gogoratzen du bera zientzialari badela, eta gogoratzen du baita misio bat, eta misio hori da eguzkia. Hau da, esnatzen zarenean parrandan tabernako komunean, eta ikusten duzu taberna itxita dagoela, eta zu geratu zarela giltzapetuta tabernako komunean, eta iaia ez zara gogoratzen zein den zure izena, eta zenbat edan duzun, eta zergatik zauden hor. Horrelako zerbait, baina espazioan. Hori da, bai. Ryan Gosling da protagonistetako bat. Hori da, Ryan Gosling da pertsonaia, protagonista, berak egiten du Ryland Gracen papera, zientzialarianera, eta bera esnatzen da, komatikan, gogoratzen du misioa, esaten du, misio badaukat, eta deskurritu gardet, zer dan, badakite zer dan eguzkia itzaltzen ari den mikroorganismo hori, baina konturatu dira, izar guztiak ari dela horrekin pixkanaka itzaltzen. Izar guztiak bat izan ezik. Eta beraz, gogoratzen du bere misioa dela izar hori ikusi, aztertu izar hori eta zergatik ez den itzaltzen analizatzea. Baina, dirudienez, gizakiak ez dira bakarrak. Ez da eguzkia, esango du gizakien eguzkia itzaltzen ari bakarrikan, beste batzuen eguzkia ere itzaltzen ari da. Arrazoi beragatik eta... Hemen leia dago. Agian ez dago leia. Agian denek behar dute. Ez dakigu. Nik horrutziko dut. Baina egia esan niri pelikula asko gustatu zait. Baditu momentu oso komikoak, baditu momentu unkigarriak, baditu denetarako momentuak, tensio momentuak, eta niri egia esan, pertsonalki, asko gustatu zait. Eta, zinemetan dago, esan dut, baina, pentsatzen dut, mendik gutxira, ez dakit, zenbatera esaten zehazki, baina, imaginatzen dut, Prime Video egongo dela, esan bezala, Amazonek egin duelako, film hau.
Eta badakizu zergatik den oso aproposa puripurian erako? Zergatik? Trailerrean agertzen den abestia delako Sign of the Times, eta Harry Stylesek abesten duelako, gure sekzioko abestia bezala. Eta zuk June Under the Banner of Heaven gomendatu nahi digozu. Bai, goiuri nola badakizu, ez? Guri azken aldian mormoiak eta nahiko gertu duki ditugun eta gustatzen zaizkigun, edo, bueno, hoien inguruko gauzak ikustea gustatzen zaizkigun, beste bat ekarri dizut, baino era bat kontrakoa eta beste itxura batekoa. Under the Banner of Heaven edo Por Mandato del Cielo telesaia Disney Pluseko telesaioa da, 7 ataletakoa, ordubetekoak atal bakoitzak, eta benetako gertakarietan oinarrituta dagoela da agian gauzarik garrantzitsuena. Telesaia hau dago kokatuta 1984 urtean, Jutako herri txiki batean, nola ez, mormoiak beti Jutan daude. Eta egia esango dizun, telesaia ikusten hasi nintzen, nerbikoteak ikusi zuelako trailerra, eta ez nekien mormoien inguruan hariko zela. Eta lehenengo planoan esan nuen, horrek Juta ematen du, fijo mormoia daudela. Eta lehenengo momentutik konturatu nintzen, bai, mormoiak zeudela. Kontua da, hemen gure protagonista dela polizia mormoi bat, eta oso familia religiosokoa, eta deskubritu beharko du norkil dituen, ama bat eta bere alaba txikia, 15 hilabete edo, hilabete gutxi duetako aurra. Oso eriotza gainea itxusia da, itota, dekapitatuta hildako umea, bada oso estena itxusia, nahiko txo ikusten dena, hasieran. Eta hemen arazoa da, norkilduen, eta ez ere zergatik. Hasieran ikusiko dugu zein duten, susmagarritzat edo, eta hasiko dira pixka bat, berari galderak eginez, saiatzen ulertzen ze pasa den, pertsona agertzen delako etxeko atarian, goitik bera odolez beteta, eta bada susmagarri nagusia azkenean horrela agertzen den momentuan. Ze pasatzen da hemen, pertsona hau eta familia hau ere mormoiak direla. Poliziak ezagutzen zituen, batez ere, ez da, Eliza nola ditzen zaie, mormoiak ez dira mormoiak orain. Azarratu egiten dira mormoi deitzen badiozu. Beraiek mormoi deitzen dute beraien buruan. Telesaia, 1984 Orduan bai. Eta, haien Elizan edo elkartzen ziren, eta ezagutzen Templuan dira. Ezagutzen zuten elkar, orduan badago horre, pixkat ulertu nahia, nola, momentu batean galdetzen du hasieratik, mormoiek horrelako gauzak zinezkoa dela egitea, nola den posible, eta pixkat hasiko gea ikusten, beste hildakoaren familiaren inguruko historia, eta nola iristen diren familia bat izatera, eta egia esan, pixka bat lehen ataletik esan nion ere bikoteari, dauka, iraganera doazen momentu horietan, hainbeste argi eta hain polita irudia, aizaitela pasatzen gainetik ze malroio ematen aizaiten familia guztia, eta da pixka bat badauka thriller estilotik, eta oso telesail gomendagarria, batez ere kontuan hartuta benetako gertakari batean oinarritutako telesaia dela. Ikusi dut sortzaia Dustin Lance Black dela, Dustin Lancek jaso zuen Oscar saria Milk pelikularen gatik, oso gomendagarria, eta baita LGTBIQ plus gaiak lantzen dituena, eta irakurri dut bera mormoi etxe batean jaio eta azitakoa dela, bere aita misiolari mormoia zela, eta beraz telesaiaren sortzaileak oso ondo ezagutzen du barrutik mundu guzti hau. Bai, eta aipatu gabe utziet, baina telesaileko aktoreak, protagonista Andrew Garfield da, Sam Worthington dago ere, Daisy Edgar, Hill Birmingham, eta, da familia oso handia dela, mormoia diren bezala.
Beraz, momenturen batean agian aurpegiren bat edo beste nahasteko aukera egon daiteke, baina telesaila bat gomendagarria Disney Plusen dago. 2019, nice clean nigga did me dirtier than laundry. Took a scroll through his IG just to get a DM from his wifey. I was so confused, what should she do? She didn't know about me and I didn't know about Sue. I opened up the messages and had to hit the zoom. Turns out the girl was really a dude. Nere gomendioa falta da. Eta nere gomendioa da, se tiene que morir mucha gente. Jende asko hil behar da. Lehen Imanolek galdetu dit, gomendatzen dudan izenburua zen telesaila, edo benetan pentsatzen dudan nik hori. Eta aitortu behar dizuet, gaur nahiko hater esnatu naizela, eta nik ere hater nagoen egunetan pentsatzen dudala. Jende gutxi, pertsona gutxi batzuk hil egin behar dira. Baina kontua da, badela telesail bat, se tiene que morir mucha gente, Movistar Plusen egongo dena Laster, maiatzaren 21, beraz, egun gutxi falta dira estrenatzeko, eta protagonistak dira, Ana Castillo, Macarena García, eta Laura Ueismar, eta Victoria Martinek idatzi zuen liburuan oinarritutako telesail bada, berak sortu du proiektu hau, eta komedia eder bat osatu dute, Sandra Romerok zuzentzen duena, Victoria Martin eta Nacho Pardorekin egiten dute lan, eta orduan, proiektu honetan ere, elkarrekin murgildu dira. Zer da, ze kontatzen dute hemen? Barbara, Maka eta Elena elkarrekin joaten ziren eskolara. Eta 20 urte beranduago lagunak izaten jarraitzen dute. Barbara, dago zapuztuta bizitzarekin, bere lanarekin gogaituta, eta benzodiazepinei guztiz engantxatuta. Gero daukagu Maka, berak aktore gisa aurrera egin nahi du, baina zerbitzari lanetan ari da, ez duelako lortzen, eta gero dago Elena. Dagoela, aurdun, ezkondu delako gizon helduago batekin, eta aurdun dago. Zer gertatzen da, Barbarak baduela krisi pertsonal bat, eta krisi horren ondorioz dena lehertu egiten dela nolabait. Eta hori da abia puntua, 6 atal dira, ordu erdikoak, 30 minutu, beraz ez da oso luzea, eta agertzen dira, jende gehiago agertzen da, Sofia Otero, Alba Galotxa, Oscar de la Fuente, Ramon Rados, Younes Chaib, eta osatu dute horrela nolabiteko komedia bat, oso Espainian behintzat ezagunak diren aktoreekin, ez? Bai, Ana Castillo ikusi dugu Goya saria jasotzen, Macarena García ere bai, eta esan Laura ez dakit. Baina, Eta baita da Sofia Otero. Bai, aipatu dut izena, bai, eta Sofia Otero ere, gurean ezaguna, adibidez, 20.000 especies de abejas pelikularen gatik. Oso giro desberdinean gaur daukagun telesail hau, ez du zer ikusirik 20.000 especies de abejasekin, baina, trailer jarriko dizuet zuek entzuteko. ¿Estar solo? Claro. ¡Hola! ¡Hola! ¡Qué ilusión! ¿De qué os conocéis? Del cole, de toda la vida. ¿Tú por qué coño le dices que se puede quedar en casa? Maca es rica. O sea, no te puede dar pena que se vaya a un hotel. Esta hija de puta no viene para 2 días. La matamos. No me recuerdes que estoy embarazada, de verdad. Es que ahora ya, si quieres abortar, como no te tires por una escalera. Y tú sola. ¿Por qué no intentas sonreír y así engañas a tu cuerpo y se piensa que es feliz? Porque es una gilipollez y no pienso hacer eso. Quiero que salgas esta noche y hagas una sección. Bueno, yo te puedo ayudar. Un aplauso para Bárbara. Igual valgo para esto. ¡Danos las putas pastillas! ¿Te ha acosado alguna vez? No. Normal. En plan de que no soy acosable. Es que tú no vales para nada. ¡Yo no tengo putos sueños! Silvia Plath tampoco venía de un contexto terrible y acabó con la cabeza. ¿Quién es esa, Gordi? ¡Joder! No intentes ser buena persona. Te sale como el culo. Que estés mal me hace sentir mejor. Yo creo que es que eso es la vida. ¿Y qué hago? Pues te jodes. La verdad es que te comportas de una manera muy infantil a veces.
Estoy completamente loca. ¡Fuera del coche! ¡Estás loca! ¡Estoy loca! ¡Fuera! ¡Va! Ojalá me violen embarazada. ¿Pero quién coño te va a violar embarazada con esas pintas? ¿Y tú qué vas a hacer? Yo voy a ver si me puedo hacer una colonoscopia ahora. Planazo. Sí, está bastante bien. Zalantzarik gabe ez da mundu guztiarentzako telesail bat. Victoria Martinen umorea ezagutzen dutenek badakite, zera, askotan polemiko xamarra dela, berak pentsatzen duena, eta bere umore egiteko modua, eta ordan, ez da denentzako, eta telesail honetan ere, trailerra entzun duzue, ez da mundu guztiarentzat, ez? Baina komediatik egindako zerbait da, aktore honekin, eta bueno, orain izaten ari den, eta izan den Canneseko jaialdian aurkeztu berri dute, eta bueno, uste dut zeresana emango duela, eta nik behintzat ikusi egin nahi dut, baitu aurretik, esan bezala 21 estrenatuko da, hau da ostegunean, eta 6 ataltxo besterik ez, ordu erdikoa, pasatzeko horrela tartetxo barregarri bat protagonista hauekin. Ni liburua irakurtzen ari nintzela, egia trailerra ikusten egon naizela gero lehen, eta dagoela estena bat, irudikatu detena igual, liburua irakurtzen ari nintzen bezala, eta zuk esan eski, Victoriaren umorea bada, bueno, kontuz entzun beharrekoa eta kontuz kaso egin beharrekoa, ze ulertu zaket jendeari, bin pixka bat edo pikatu egingo diola pixka bat agian umore horrek, eta jakin dezazuela Victoria berez bada nahiko eskatologika. Orduan hortik ere jodezakela, baina telesaiak egia esan oso itxura hona doka. Zalen aipatu dut Ana Castillok Goya saria irabazi zuela, El Olivoren gatik, Macarena Garziak ere emakumezko aktore revelazio onenaren saria jaso zuela, eta Laura Wismarrek egia da azkeneko Goya sarietan Salve Maria filmagatik ere jaso zuela Goya saria, eta Salve Maria gainera Katixak Greren amek ez dute liburuan oinarrituta dago. Beraz, bueno, aktore potenteak, telesaile honetan bildu dituztenak, eta horixe proposamena zuentzako. Guazen errepasoa egitera, nik gomendatu dizuet, se tiene que morir mucha gente, oraindik ez dena estrenatu, baina Movistar Plazan egongo dena, ostegunetik aurrera. Project Hail Mary esan dugu zinemaretoetan, baina ziurrenik Leister Amazonen. Imaginatzen du, Amazonek egin du filma, beraz, Primen egongo da, ez dakit noiz, baina egongo da. Hori da, Under the Banner of Heaven Disney Plusen, eta zure proposamena? Nire proposamena egongo da HBO-n. Hori da, bueno, begira. Noiz, badakizu? Ez uztaien, baina ez dakit egun zehazki. Nire proposamena da, Stewartek ez du unibertsoa salbatzen gaixua, Stewart. Bueno, hauexek izan dira gure proposamenak, ikusten badituzue, kontatu, ze poespoxi jarriko gara. Cause I couldn't give the love you deserve. By the gun you shouted, oh my God. It seemed churlish, but it's what I was owed, I suppose. Every flagstone of this town bears our prints, and all the bars round here serve my ghosts and carcasses. I wish I knew these things when I was young, 'cause now I've just grown so numb. We take whatever we can to get the reason back, so please don't rein me in. Don't rein me in. Please don't rein me in.
Gizu zer egin beharko nuken egun batean? Telesail eta pelikulen gomendioz gain, bideo jokoen edo jolasteko webgunen gomendioak. Ze topatu dut webgune bat. Zergatik begiratzen didazu horrela? Niri azkeneko egunetan sareetan atera zait joko bat, uste dutena ondo pasako nukena joko horretan. Dana, desproposito bat berez, beste jokoetan ibiltzen diren jende askorentzat, baina agian ez da horretaz. Esan, agian, zer da? Ez, liburutegi bat ordenatzearen barkatu. Bai, ikusi du jendez berdina jolasten eta da, zu liburutegi batean iristen zea hortara eta zure helburua da dena ordenatzea, baina daude liburu guztiak lurrean. Denak bat bestearen gainean pilatuta, bi pixutan, eta helburua da ondo kokatu behar dituzula bakoitza bere sekzioan, tomoak ordenean, eta egia da hasieran ikustean dagoen desordena, pixkat beldurratzen ematen dula, baina ezakit, grazia gintzean, eta iruditzen zait nik hortan ondo pasako lukela, Fortnite eta FIFA eta holakoetan ondo pasatzen ez duten bezala, urduri jartzen naizen bezala, beste horretan lasai ibiliko nintzakela. Izan daiteke Librarian Tidy Up the Arcane Library. Bai. Ikusi dut, gainera, irudia superpolita da. Apirilaren 30ean jarri zen salgai, beraz, berria da. Bai, aste honetan atera zaizkin niri bideoak. Kontua da, dagoela, Arcane izeneko liburutegi bat, eta zukin behar dituzu liburuak bere tokian jarri. 3.062 liburu omen dira. Eta hartu ditzakezu 10 esango nuke. Bueno. Jendeak iruzkinetan ikusten ari naiz egin zutela hemen Instagramen argitalpen bat bideo trailer moduko batekin, eta jendearen iruzkinak oso onak dira. Jendeak esaten du baba dariola, jendea dago oso pozik, baino lana dauka, Bai, esango nuke, zenbat esan dituzu, 3.062 liburu bere tokira, eta betxatzen dut, bere zailtasunak eukiko dituela, ezin dituzula edo zein modutara. Noski, jarri behar dituzu sekzioak daude liburutegi guztietan bezala, ekonomiakoak ekonomian, zientziak horrela, eta ordenean jarri behar dituzu. Imaginatzen dut, liburu bakoitza hartzen duzunean, azalean edo jarriko duela ekonomia edo zerbait. Koloreak ere ezberdinak dira, badakizu gutxi gora bera non kokatu behar dituzun, baina, zuk pentsa daude, milaka liburu, bat astearen gainean, eta bilatu zazuzuk, igual, 10 tomoko kolekzioa, bilatu 2 pixutan zehar, eta ezakit, badakit hortan ondo pasako nukela. Bolbo libros izeneko Instagrameko erabiltzaile batek idatzi du bera ofizioz liburu zaina dela, eta hauxe egiten duela egunero, eta oraintxe itzuli naiz etxera, lanean aritu ostean, bizkarreko mina daukat, esaidazu ez zergatik desiatzen dagoen, ontara jolasteko desiatzen dagoen, nola da posible. Geratu naiz txundituta honekin, ez daukat bat ere zerikusurik, nik proposatu behar nuen jolasarekin. Bota zurea. Nerea da webgune bat, eta izena du LinkedIn or Interpol. Ez hau zen den. Eta orduan, agertzen dira argazkiak, eta zuk oso erresa da, erabaki behar duzu. Argazki hori, den LinkedIn plataforman norbaitek jarri duen argazki bat, LinkedIn da, sare sozial bat, baino arlo profesionalerako eta lan abilatzeko, eta lan munduko gauzak komentatzeko, eta orduan jarri behar duzu, edo LinkedIneko argazkia den, edo Interpoleko argazkia den, eta batzuetan, oso argi dago beste batzuetan, ez da bat ere erraxa, esmatzea. Gainera usteet, LinkedIneko argazkia jarrita daudenak denak direla enpresetako edo, enpresetako CEOak, edo nagusiak, edo ja postu, basango dugu, postu haundi xamar bat dutenak. Eta egia da, batzutan kurioso dela, ze esate duzu, honek daka, ez dakit, gainera izena baita jartzen dizu. Gero azalpen ematen dizu. Ondo dago, jakiteko, bapatan agertzen da norbait, eta jartzen da, begira, Interpol dago gizon honen atzetik, zeakatu ditu 213 pertsona Guatemalan. Eta horrelakoak gertatzen dira. Eta igual ikusten duzu argazkia, eta argazkian ateratzen da, trajeatuta, ez dakiz zer, eta esatezu, hau LinkedIneko izango da, baina ez da. Edo alderantziz baita gertatzen da, adibidez, batemat igual, ez dakit, ondartzako argazki batekin eta esaten duzu, ondartzako argazki hau ez duzu LinkedInen jarriko.
Bai, eta baude olako gauzatxo batzuk, esan nahiko kurioso dela. Nik probatu izan dut, eta egia da, guk adibidez, lehen genuen ohitura lagunak horretara jolastea. Baina aplikazioz edo? Aplikazioz, bai. Agian, ez dakite, arratsalde batean geratu, eta esaten genuen, gaur arratsaldean egingo dugu hau, eta abertzen bat asmatzen ditugun. Eta guk oso ondo pasatzen genuen, esan, eta bai. Junek proposatu du liburutegiarena, nik proposatu dut LinkedIn edo Interpol, eta zuk baduzu beste zerbait buruan eneko. Orain ez. Txartel gomendatu dezakezu. Txartel gomendatu dezaket. Txartel, behin goiuri hitzen genuen, honen inguruan, baina txartel da, joku bat, egunero ateratzen zaizu grafiko bat, ematen dizute, eta grafiko horretan dauden, nola biteko, grafiko bateko marrak, eta marra horietako bat, denak grisez agertzen dira, baina bat gorriz marrazuta agertzen da. Eta asmatu behar duzu, marra gorri hori, ze herrialderena den. Egunero gai ezberdin bat aterako zaizu. Adibidez, gaurkoa, ez dakit zein den, Da, eguzkiloren pipen doazien produkzioa, tonaka. Eta asmatu behar duzu, kasu honetan, hirugarren herrialdea, bai. Hori da, ateratzen zaizkizu, hori, grafiko batean, marrak edo, eta zuk asmatu behar duzun, marra gorri hori ze herrialderena den, eta egunero, grafiko diferente bat, eta hau ez dut kontatu inoiz nolatan ezagutu nun hau. Baina hau ezagutu nun irakasle batekin. Ara? Irakasle batek gomendatu zigun ni eta klaseko beste ekip bati, klasean gendenen lanean, kuriosoa da, baina lanean genden, baina lanean ari ginen bitartan, ari ginen eztabaidatzen geografiaren inguruan. Eta esan zuen, hauek dira karne de txartel. Bai, hori da. Eta etorri zen irakaslea gure gana, ze bea grafikoetan aditua da, eta zen zigun, ezagutzen duzue, hau, txartel. Eta gu, ez dugu ezagutzen, bira, eta proposatu egin, erakutsi zigun, eta orduzkerotikan, txartelen ibiltzen gera, nire laguna botanik. Hortxe gomendioak. Eta horrela, gure proposamenak eginda, bagoaz, gure urrengo gonbidatuarekin. Urtez urte egindako borrokak eta lanak, pixkanaka bere fruituak ematen dituela esan daiteke. LGTBIQA+ kolektiboak antzerako zerbait esan dezakelakoan nago. Pixkanaka egindako lanak kaleetan eta txoko guztietan haien espazioa lortzera eraman ditu. Toki batzuetan, beste batzuetan, baina gehiago lortu badira ere, aurrerantz doazela esan daiteke. Esposizioak ordea, kontrakoen oihuak areagotu ere egin ditu. Azken hilabeteetan geroz eta gehiago dira kolektiboarekiko erasoak. Gehiago dira haien kontrako iritziak eman eta inposatzen saiatzen direnak, eta berriro ere kolektiboak eta osatzen dutenek sufritu behar izaten dute. Maiatzaren 17, atzoko eguna, LGTBIQA+ fobiaren aurkako nazioarteko eguna izan zen, eta Euskal Herriko herri eta hiri askotan aldarriekin atera ziren kalera. Kontzentrazio eta manifestazioetan eragile eta talde askok parte hartu zuten, eta horien artean zen egan Euskal Herriko sexu askapenerako mugimendua. Beñaturi Betxebarria, zine eta telebista zuzendaria da, zinefolio sutxua da, mila saltxatan aritzen da, baina gaur gurean da, Gipuzkako egameko kidea delako. Egunon eta ongitorri Beñat. Egunon, kaixo. Bueno, Beñat, hemen baditugu bi galdera ofizial bigarren kafekoak, eta gero egingo dizkizut, sakonean elkarrezketako galderak, baina goiurik egin. Hori da, bi galdera da, zuk aukeratu behar duzu bietako bat. Lehenengo galdera da, orain etorriko balitz, zinema zuzendari bat, zure gana, eta esango balizu, zure bizitzari buruzko pelikula egingo dut. Baina ezin dut kontatu jaio zinenetik orain artekoa. Konta dezaket, soilik zure bizitzako etapa bat.
Etapa hori izan daiteke laburragoa, luzagoa, baina etapa zehatz bat. Galdera da, ea ze etapa aukeratuko zenuken, gero pelikula batean islatuta ikusteko. Hori da, lehenengo galdera. Eta bigarren galdera askoz laburragoa da, ea nola irudikatzen duzun, nola gustatuko litzaizuken behintzat izatea zure funerala, zure hileta. Eta esan bezala, nik biak bota ditut, baina zuk bat aukeratu. Bat aukeratu, bigarrenekin jongo naiz, lehendabiziko horretarako uste dute oso zaila izango ditzatekeela niretzako erabakitzea, naiz eta baituan batzuk oso argi, baina uste dut ez daukagula hemen terapia egiteko ordua osoa, baina badijoa lotua bigarren galderarekin zen, nire funeral hori izango ditzateke, bakizue roast kontzeptua, humoretikan, niri buruzko bastakeri handiak botatzea, ez, nire omenez, zeda niri asko gustatzen zaidan zeo zer, eta horrexeatik ere, esaten nuen, ziurrenik lehendabiziko galderari erantzunez ere, hartuko nituela nire bizitzeko atal asko, eta guztietatik umore ateratzen saiatuko nintzatekeela, beraz, bai ala bai, tristuratik eta eriotzatik ere umorea. Ba, begira, eundaka gonbidaturi egin diegu galdera hau, eta inork ez du roast formatua aipatu, beraz? Originala. Junek apunte batzuk baditu. Jaik errepide dira aintzira noa, pausoz pauso. Sego Juri, harrapatu dugu pertsona bat bere urtebetetzea ere oso modu berezian ospatzeko gai dena orduan. Ala behar du. Funeralak ere ala behar du. Ba, bueno, bainat, sartzeko gaian pixka bat aipatu dut, ez, sarreran. Erasoak geroz eta gehiago ematen direla edo, baina agian gehiago eman baino izan daiteke gehiago salatzen direla. Biak, hori betiko kontua ez. Areagotu bai eta salatu ere eta eskerrak. Baina batez ere erasoak osoituak gaude, adibidez eraso fisiko eta ze hitz egitea eta bar. Baina adibidez ni egamen sartu nintzenetik ere konturatu naiz individualetik eta norbanakotik aratako ere badijoala kolektiboa eta berez erasoak ere izan daitezkela ez bakarkako pertsona batentzat, badiz eta kolektibo osoari beste era zeharkako batzuetan ere. Adibidez oso askotan hitz egiten dugun, ez esan bezala norbanakoari egiten zaion erasoen inguruan, baina gero ez dugu hitz egiten adibidez instituzioek nola erabiltzen dituzten eraso horiek gerora adibidez politika arrazistak sustatzeko. Orduan gehatzen gara lehendabiziko parte horretan, baina bestea ere uste dugu kolektiboari eraso egiten diola instituzioek egiten duten erabilpen hori. Horixe galdetu nahi nizun bainat, Egamek argitaratu zuen maiatzaren 17 begira, haren diskurtsoa argi gera dadin, eta horietako puntu bat bazen, ezta? Eraso queerfoboak erabiltzen direla arrazakeria eta eraso arrazistak babesteko. Bai, alaxe da, ikusten dugu indarkeria polizialetan kasu askotan, gero eta sarriago eta ikusten dugu politika aldaketak ematen direla, non adibidez azpimarratu egiten den erasotzailearen nazionalitatea, eta hori erabili izaten da, gerora gu erabiltzeko haien politika arrazistak defendatzeko, baina hau ikusten dugu eskala txikian kasu horretan, baina ere ikusten dugu genozidioak eta bar defendatzeko nola kolektiboa erabili izan den, adibidez Israelen kasuan ez, nola egin den gay washing edo pink washing hori kolektiboa erabiliz, esan ez haiek direla kolektiboarentzat paradisua, eta justo kontrakoa bestea jarrita gu akatzen ari direla kaleetan, eta erabili ez beti esan ez zen nahi duzue, hau nahi duzue? Zoge bizi ezin zaitezkeen herrialde bat salbatu nahi duzue, ez? Orduan bai eskala txikian kalean politika arrazista horiek sustatzeko eta mantentzeko eta indarkeria poliziala erabiltzeko horretarako, eta gero eskala handi batean politika kolonialista horiek sustatzeko erabiltzen gaituzte. Sartu nahiko nuke pixka bat, honi buelta mateko azkenean mugimendu queerrak sortzen dira, talde ezberdin asko daude Euskal Herria, baina pixka bat zure esperientziara jo nahiko nuke hasiera batean, ze bada denentzat ez, dela edozein espazio militante hasieran beldur eman dezake, agian pausoa ematea horretara, haurtzarotikan gaztarorako honetan noiz erabaki zenuen bazela momentua mugimenduetan hasteko? Justo, gustoko dut gaur hau honetaz hitz egitea, ze nire historia badijoa zuzenean lotuta nik Bilbon jasanuen eraso homofobo batekin, oen dela urte batzuk, eta orduantxe ura gertatu zitzadenean enekien nora jo, enekien nori laguntza eskatu, nori kontatu, horrekin zehozer egin ahal izateko, eta enituen ezagutzen ere inguruan egon zitezkeen erakunde LGBTQ+
pozik, eta orduan jo egin nuen nire auzoko Bilboko Uribarriko talde feministara jo nuen. Eta haiengandik jaso nuen erantzuna, babesa, eta gero hartu zituzten erabakiak eraso horri aurre egiteko, ostra, bapatean konturatu nintzen, kolektibotasun horrek ematen dizun babesa, eta arazo hori zure norbanako edo individuotik kanpo, zutik kendu, bai errua, bai ardura, bai den guztia, eta kolektibura eramatea, eta babes hori sentitzea, bapatean, ostra, klik hori egin nuen, nik aurre entzuten nahi den edon hori gunbitea egin nahiko nioke, ze uste dut lehen da biziko klik hori da, individualtasunetik kolektibora egitea, ez? Eta behin konturatzen zarenean, zure arazo asko ez dira zure propio zu, alakoa, ez dakit den modukoa zarelako, baizik eta kolektiboan jende askok dauzkagun arazoak direla, horrek ematen dizun lasaitasun eta kentzen dizun pisuak, eta baita ere arazo horiei aurre egiteko ematen dizkizun baliabideak, bapatean, eramaten zaitu esatera, ostra, talde bat bilatu nahi dut, ez? Bana sentitu nahi dut, pisu hau kentzea, eta aldi berean, botere hori bakarrik aurre egin ezin diozun horri taldean egin alizatea. Eta orduan Donostia jo nintzen, lanera eta bizitzera, eta bertan, neska bat ezagutu nuen, laguna Eider, eta berak gonbita egin zidan lehen da irakurketa klub batera. Eta da, Egan Gipuzkoak antolatzen duen irakuirle taldera. Eta orduan, hor sartu nintzen lehen da biziko aldiz, eta ikusi nuenean bertan nola solasten zen liburuan inguruan baina baita ere azkenean kolektiboari ere egiten izkioten hainbat arazo ez, eta sentitu nuen talde harrera hain positibo hori, bapatean eraman ninduen esatera, bagian ere sar naiteke irakurketatik aratago ere, eta sartu naiteke talde honetan, ez? Gaina oso talde dibertsoa da, oso adin ezberdinatakoa, eta denetarik, ez, bai homosexualak, bisexualak, asexualak, pertsona cis, trans, denetarik dago, eta batez ere garrantzitsuena adin guztietakoa, eta horrek erakarri ninduen. Beraz, lehen paus hori asamblada feminista edo mugimendu feminista batetik abiatzeak ere, suposatzen dut horrek ere laguntzen duela, eta agian herria askotan ez jakintasunetikan hoietara jotzeko aukera ere badagoela, ez? Ez dela, ez asamblada feminista da, eta nola ez den queerretik, ez duen bere izenean queer, agian ez dela bezgunea edo izan daiteke. Hori da, hemendik ere esan nahiko nuke, honi eskerrik hasi nuela, LGBTQ+ eskubideak ez direla ezkontza eta kitxo, asko hortan geratu dira, ez? Ezkontzaren eskubidea, eta ezkondu baitezke beraz zer gehiago nahi dugu, ez? Justo nahi dut kontrakoa, ez? Ez dut nahi ezkontza batek ematen izkizun privilegio horiek behar izatea. Eta orduan konturatzen zara, etorkizun LGBTQ+ bat, eta eskubide LGBTQ+ak badirela baita ere, etxe bizitza bat edukitzeko eskubideak, lan duina edukitzeko eskubideak, ez? Eta orduan konturatzen zara, etorkizun LGBTQ+ bat ere, etorkizun feminista izan behar dela. Eta besterara ere, ez? Etorkizun feminista izan behar da LGBTQ+. Horretan esartzen garenean, feminismo trans baztertzaile horretan ere, esate duzu, hor badau kontra esana, ez? Etorkizun feminista batek ezin ditu trans pertsona kanpoan utzi, ez? Ze proiektu kolektibo hori, eta etorkizunari begirako ikusbidea bat, baina hartzen duena barruan, etxe bizitza bat, hainbat eskubide, ez? Sistema kapitalistak gure gandik kentzen dituenak. Mugimendu guzti honetan azken urteetan aurrera egin du eta pixkanaka gehiago ari da, ez? Ikusten mugimendua espazio gehiago lortzen ari gara. Nik esango nuke ere nabarmena dela gazten arteko naturalizazio bat esan genezake, DBH-ko jendeak orain ez daukala arazorik esateko hasiera-hasieratik, ez? Ni oraintxe bertan neska batekin nago edo mutilo batekin nago edo ez dut nire burua horrela sentitzen. Eta hori ere bada aurrera pausu bat, ze eskolak eta institutuak badira toki gogorrak. Badira, bai. Normalizazio horrek gutxienez errazten du, ez? Zure nortasuna sortzerako ordu horretan, gauza batzuk zehaztea besteen epairik gabe, edota askatasun handiagoarekin, edo gutxienez hizkuntza handiago batekin, ez? Hiztegi handiago batekin, non aukera gehiago dauzkazu eta zure burua definitzeko, eta batzuk askatasun gehiagorekin, edo gutxiagorekin. Hori ere positiboa da zergatik. Zenbat eta lehenago galdera horiek zure buruari egina izan, errazago edo goizago eramango zaitu, lehen esan nahi nuen ideia horretara, ez? Zenbat LGBTQ+ gauza asko ez direla norbanakoaren kontuak, ez direla bukatzen zure sexualitatea zein da eta kitxo, baizik eta gure gizartean duen hainbat faktorek nola eragiten dizuten. Lana bilatzerako orduan, etxebizitza bilatzerako orduan, eta barrez, orduan, gero eta lehenago konturatu norbanakotik kanpo dagoen zerbait dela eta kolektiborako zerbait dela, eta hobeto lortuko dugu, ez?
proiektu amankomuneko eta guztientzako onuragarria den proiektu hori. Eta eragile eta mugimendu guztian mundu honetan aipatu dugu talde ezberdinak daude dela bai herrialdeetan eta baita herrietara txikira joan da ere badaudelako gehiago, baino azpimarra handia egin duzu pertsona ezberdinak egoteaz gain adin ezberdinetako jendea dagoela zuk topatu duzun taldean, ze hori ere agian batzuetan bada zailtasun batez. Bada, eta batez ere egamen kasuan datorren urtean 50 urte beteko ditugu, urte asko dira, eta orduan hor badugu erronka bat erakusteko, ez da 50 urte bete, ez dela iraganean geratu den elkarte bat, baizik eta etorkizunerako asmoa duen elkarte bat, ez? Eta hori ez da beti erraza izaten, ze azken finean argazki askotan ikusten duzu adineko jendea ikusten duzu, eta horrek ere eragozten du jende gazteak ikustea egam aukera gisa, ez? Haien nortasuna eta haien ekintza politikoa jarduteko. Eta orduan, hor badugu ere asmo hori, 50. urte hurren hori aprobetxatzeko, esateko ez gu etorkizunari begirari gara, iragana kontuan hartutan oski, baina etorkizunera. Maiatzaren 17 aipatu dugu kolektiboarekiko fobiaren aurkako eguna da, baina maiatza ondoren ekaina dator eta denek dakigu ekaina badela orokorrean hilabete garrantzitsua kolektiboarentzat. Eta egamek ere horretan baditu datak, ezta? Ja prestatzen ari zarete. Alaxe da, bi data garrantzitsu bata denok ezagutzen duguna ekainak 28, denok ja soberan ezagutzen du, baina ere horten ere gertatuko da, instituzioek ere egingo duten, ez? Arrotasunaren egune hori, Pride famatuaren kontu honekin, egingo duten kolektiboaren egun garrantzitsu honen erabilera, ez? Eta orduan guk egun hori ez dugu hainbeste ospakizuneko erabiliko, ze oso kritikoak izan gara, instituzioak egite duten erabilpen horrekin. Orduan guk, adibidez egamek, nahiago dugu beste egun bat kokatzea, kasu honetan ekainak 13, larun bata zarautzen, tuli festa, egingo dugu, non hor bai, noski aldarrikatu, baina baita ere ospatu eta dantza asko egingo dugun. Ze egongo den egun horretan zehozea aipatzerik eukiko zenuke? Horreinik ezin ditut kontzertu eta DJ guztiak esan, noski, pare bat izen eman alditzaket, saiatu gara baita ere kolektiboko musika taldeak ekartzen bertara, baita ere gertukoak izan ditezkeenak, hiperbolika taldeak kasu. DJ-en artean esan dezaket noski nitan ere laguna Eider, egongo garela, DJ berokietan ere kasuan Euskal Boi, hortxongo garela, ze iazko tulitulen hasi ginen pintxatzen, guk ez genukan pintxatzeko asmorik, ez gure planen artean, ez da ametxetan ere, baina oso ondo pasa genuen, eta arrezkeroz jarraitu dugu pintxatzen, eta beraz gure lehendaiziko urte horrena horregongo da. Eta gero sorpresaren bat ere, tuli kontuan, izen hori kontuan hartuta, egongo da artista gonbidatu sorpresaren bat ere, bai. Pentsa dezatela edo bueltak eman dieze dela tuli kontzeptuan, dakienak eta ez dakienak, eta bestela Googleen hasi bilatzen agian zerbait aurkituko duzu eta hortik antiraka. Baina azkeneko gauza galdetu nahiko nizukena denbora justuan gabiltza eta galdetu nahiko nizuke zer diren gaur egun kolektiboak dituen behar edo erronka nagusiak. Honetarako erabilikoet Sophie Louis idazleak badauka liburu oso on bat komendatzen dizuet, Abolir la familia deitzen dena, eta bertan lantzen du irudimenaren kontzeptua, ez? Ze uste dute gaur bizigun gizarte honetan beti beste etorkizun posible bat irudikatzen saiatzen garenean, jende askok esaten du ezinezkoa dela, ez? Alako zeo zer irudikatzea. Eta berak bultzatzen gaitu irudimen hori lantzena eta esaten du. Goazen gu hastera hausnarketa hori sortzen, etorkizun horretaz hitz egiten, urrengo belaunaldiak ziurrenik guk hasi dugun hausnarketa horri esker edukiko du gaitasun handiagoa eta irudimen handiagoa proiektu imposibleak diruditen proiektu horiek garatzeko eta urrengoak egingo ditu posible eta egingo ditu praktiko. Beraz, koazen taldean irudimen hori lantzea beste etorkizun bat eduki alizateko. Nik uste dut ezin dela hobeto bukatu. Esango nuke. Bai, badakizu nola bukatuko dugun hobeto. Esan ez txatean idatzi dutela. Gora arrotasuna, me encanta, gora tuli. Gora! Irukote, saioa agurtu behar dugu, ze 12ak gainean ditugu. Bai, ja 12ak, ja astelena bukatu da. Baina gaztera arte.
Urrengo astera arte zuek zu bihar arte. lasai entzule, Agur, June. ze guk bihar egingo dugu saioa, egunero bezala, hemen naiz irratian, baina turi betxe berri eskerrik asko gurera Mila esker zuei tortzagatik. benetan. Bagoaz, entzule, baina esan bezala bihar 10:05 hemen izango baituze. Keep calm and bigarren kafea.